Iruña Hiria deialdia, literatur sormenari laguntza. Hauxe dugu gai nagusia gaurko geure kultur aldizkari honetarako. Euskal Herria Irratian Eusko Ikaskuntzaren gerizapean eginiko errebista dugu kulturari eskaintzen diogun honako hau. Literaturgintza euskaraz Iruñalde honetan osasuntsu dago edo dagoela esatea zilegi da, batik bat konparazio egiten baldin badugu hizkuntzaren beste arlo edo sail gehienekin. Ta ziurrenik osasun egoera horretan badu zerikusia aspaldi xamarreko urteotan hiriburuko udaleko euskera sailetik egin den animazio eta promozio lanak, egile berrientzako sariketak urtez urte idazkintzara bultzatu izan du, horretarako zaletasuna duena. Sari hauek goraipamenak eduki izan dituzte, lehiaketa moduan helburu eta egiteko zehatzak eta ongi bideratuak dituen lehiaketa delakoan. Baina oraingo honetan egile berrientzat ez baizik bestelako dei bat da beka emateko deia Iruñeko udaleko euskera ataletik heldu dena. Iñaki Azkonak nondik norakoak, zertarakoak eta gainerako zehaztapenak eskainiko dizkigu. Baina bigarren zatian beste gai bati ere heldu nahi diogu, izan ere eta Azkonarekin solasean ari garenez, Iruña eta euskerat begirada bat, inpresio batzuk biltzeko gogoeta pare bat ere aditzeko. Urte askotxo baitira, 20 bat edo, Iñaki Azkona Iruñeko udal zerbitzu horretatik euskararen sustapen lanetan ari dela. Hemen Eusko Ikaskuntzaren gerizapean eta bere babespean kultur aldizkaria. Iruña Hiria beka deialdia hortaz, euskarazko literatur sormenari laguntza emateko. Iñaki Azkona, nondik dator ideia hau? Iruñeko udaletxean ari ginen aspalditik, ja, iazkoa izan zen 20. edizioa, egile berriendako literatur lehiaketa egiten. Benetan, fruitu asko eman duen lehiaketa, handik atera da idazle asko, eta bueno, nik uste dut helburuak neurri batean oso ongi bete izan dira, ez? Baina bai, azkeneko urtetan ari ginen nabaritzen halako ahuldade bat, ez? Nik uste dut, bai, batez ere jendearen aldetik, inoiz baino gutxiago, jende gutxiago aurkezten zen, idazle gutxiago, eta gero baita ere oro hartuta, lanen kalidadean? Beti azkeneko edo lehiaketetan ere beti egon izan dira, lan batzuk onak, lehen betiko mailari utzi diotenak, baina oro har, maila baxu samarra zen eta jende gutxi. Orduan ari ginen aspalditik pentsatzen, ez da, orain gauzatu da, baina ja urteak, buruan, bueltak ematen eta batekin konsultatzen eta besteekin eta horrela, eta bueno, azkenean iaz ja erabaki hartu genuen eredua aldatzeko. Orain arteko literatur lehiaketa, bi urtekoa, bihurtzeko, osea, hori egingo dugu bi urtean behin, orain arte zegoen bezala, agian aldaketaren bat egingo dugu, baina bueno, funtsean berdin, eta, libre gelditzen den urte horretan, beste moduko lehiaketa bat antolatzea, eta pentsatu genuen, beka bat egitea. Lehiaketan banatzen ziren diru guztiak batu, danak bildu, beka batean, eta horrela, ez dakit, esan genezake, bueno, pues beka diru aldetik gutxienez ongi hornitua, ez? Eta beka hori joango da, literatur, proiektu bat gauzatu ahal izateko. Literatur proiektu bat esaterakoan, ari gara zer, liburu batez pentsatzen, obra batez, ez? Bai, edo bai, bai, obra. Gero liburu batean, obra batean nolabait islatuko den, zea proiektua, bai. Orduan, bueno, kontua izango litzake beka lortzeko zer da, proiektua bera edo muestra bat edo intentzioa zein den agertu beharra. Bai, bai, bueno, eta intentzioa baino gehiago, pixka bat egin behar da ere, froga bat, ez, bueno, alde batetik, bueno, ez dakit, bertan parte hartu nahi duen pertsonak, proiektu bat aurkeztu behar du, esan nahi du, bere lanaren, bere idazlanaren halako, deskripzio bat izan behar du, egin behar duela, sinopsi bat baldin bada narrazio historia bat, edo ze ildotak jarraitu behar duen nahi baldin bada olerkia, ahalik eta ez dakit osatuena, ez? Eta gero, bi lagin erakutsi behar ditu ere bai. Osea, egin behar duen lanaren bi lagin, nolabait, epaimahaiak, ez dakit, epaitu ahal izateko benetako materiala askotan izan da, ez? Bai. Ba, hortik aurrera irekia, esan nahi dut, zer behar duen, fikzioa behar duen, edo entsaiotik jo ditekeen, edo antzerki, alde horretatikan zehaztapenik edo mugarik ez dago. Bueno, guk bi genero jarri dugu, olerkia eta narrazioa. Esan nahi dut, olerkia, bueno, pues agian zehatza da narrazioa baino, ze narrazio batean ere, pues ez dakit ze, narrazioa non zer da, entsaioa, narrazioa da fikzio bat, narrazioa, bueno, pixkat. Hori nik uste dut proiektuak ikusita, dagoeneko ikusiko dugu. Bueno, bekaren, zenbatekoa ikusita, 9.000tik gora, eta Bai, 9.400 euro, bai. Bueno, ez dakit, nola esan, pertsona bat dedikazio osoz aritzeko denbora jakin batean, edo dedikazio erdiz, hori nola egin duzu konputua? Bai. Bete-betean ari beharko litzateke honetara beste eginkizunak utzita, edo nola? Bueno, hori izan da ideia, ez? Nolabait, ba, seguraski ibiliko dira hortik, idazle jendeak edo idaztea gogo duen jendeak eta denbora gutxi dutela, ba, lanak direla, etxeko antolamenduak direla, bere afizioak direla, eta bueno, pixka bat, honekin aukera ematen diegu, ahal badute bakoitzak bere lanean, zeren gero ere konturatu egin gara, pues agian hau funtzionari, idazle funtzionari zuzendutako zea bat, ez da, ez baita hain erreza eszedentzia bat hartzea, baina bueno, aizu, ba, egoerak mundu honetan, ez dakit, anitzak dira, ez denetarik dago. Historia litzateke, edo nik buruan dudan moduan, ba, pertsona batek, bere lanari, bere ohiko lanari utzi ahal izatea denboraldi batez, ez dakit, 3, 4, 5, 6 hilabetez, eta nolabait, orduan galduko luken diru hori, orain konpentsazioz, jasotzea bekarena, ez? Pixka bat hori, bete-betean dedikatzeko, ze noski, urtebeteko epea dauka lana sartzeko, orda ez da, ez baita, ez, ez da, ez dakit urtetan luzatuko den historia bat, baizik eta epe batzuk bete behar dira, bere lanaren muestra batzuk erakutsi behar azkio epaimahaiari, eta lana, azaroan ez naiz oroitzen azaroan zein datetan, baina bueno, azaroan bukaerarako ja bukatu egin behar du. Da, orduan, zer ikusten da, bueno, batetik esan duzu orain arteko formula, nahiz bi urtetik behin, eta jarraituko duen, baina agortu xamar ote zegoen edo. Eta formula honek, ez dakit, ezagutzen dituzun esperientziagatik eta, garantia ematen du, esan nahi dut, lagin muestratxo batekin ziurtatu liteke, gero etorri behar duen obra horren kalitatea zer ziurtatzen da? Bueno, pues egia esateko hori ikustekoa da, ez, begira, guk jarri diogu berezitasun bat, beste beken, arautegietan eta horrela ikusi ez dudana. Ze, da, epaimahaiak lan egingo du jakin gabe, osea, bere epaia emango du, aukeratuko du idazlana egilea nor den jakin gabe. Eta hori ez da, gero, bueno, izango da baten bat, ez, baina, bueno, nik ikusi eskuartean izan ditudan arautegiak eta horrela, ba, normalean ere kontuan hartzen da egilea nor den eta ze curriculuma duen, eta horrela, agian horrekin ziurtatzen duzu gehiago gero azkenean emaitza izanen dela, ez? Baina, bueno, guk, pentsatu genuen, kontuan hartu izan genuen, eta, ba, azkenean esan genuen, ez, goazen animatu horretara, digo, guk, oinarrian hartuko dugu lagin hori eta proiektuan nola dagoen gauzatua eta nola aurkezten diren gauzak, ez? Eta gero, bueno, badago, garantia pixka bat, prozesuan bertan dago, esan nahi dute hor, bekaz lortu eta handik 3 hilabetetara, ba, bekatuak erakutsi behar du zer egin duen, erakutsi behar dio epaimahaiari nola doan lana, eta gero beste bilera bat izanen da, udaren azkenean, eta gero azkenean lana egin beharko du, ez? Hortik, bueno, gauzak ihes egin ahal dute, baina, bueno. Ez, gauza bat nik ez dakit idazleek eta sortzaileek bakoitza bere modua eduki dezake, ez? Esan nahi dut, baten batek hasieratik igual eduki dezake egin nahi duenaren ideia osoa eta orokorra, eta besten batek akaso eduki dezake ideia bat badaki nondik abiatu, baina zer etorriko den gero igual egiteak berak, ez, ekartzen dio. Bai, bai, egia da, bueno, ez, eta, bueno, hori, horrek, bueno, bi aldetik ikus dezakegu bat, ja lana, aurkeztutako lana edo hasierako ideia hori ja aldatu daitekeen, ez? Eta bueno, pues bai, ez, aldatu daiteke, esan nahi dut hortan ez dago arazorik, noski, bueno, beti ere egon behar du, planteatua aldaketan, no, zergatik, nondik, eta horrela, ez, bai. Eta gero bestea, zuk esaten duzuna, agian gertatu daiteke beka bat eman, eta gero lanak ezin gauzatu, ez, noski, osea, ez dakit, sortzailearen, ezinari buruz ez dakit asko dago idatzia eta pentsatua eta horrela, ez, momentu batean ezin dela deuseztatu, baina, bueno, hori da arriskua, ez, eh? Bueno, baina, bueno, enfokea bera idazlek eta ez dakit gustura hartzen duten, hori ere literatur sariketak eta beti edo ziklikoki behintzat, debatean eta sartzen dira, Eta beti epaimahaien zintzotasuna edo erakundearen zera guztia auzitan jartzen da. Hemen berriz, idazleen gremioak ez esaten du modu honetako lanak hobeto direla. Bueno, nik hitz egin dut idazle, ba, noski, nere lagunak edo harremana dudan idazle jendearekin, ez? Eta nik uste hor denek esan diate probatzeko. Ongi dagoela eta ideia ona dela eta bekarena ongi dela. Eta bueno, eta batez ere genuen lehiaketa ereduarekin idazle jende hori, osea, nik uste orain aurkeztuko da bere burua idazletzat duen jendea. Ah, bueno, ez dakit, ikusiko dugu, baina, bueno, jende horri, eta horiek gure beste lehiaketaren kanpo daude. Badakizu, ez, hori zegoela nahiko zorrotz, bueno, ez dugu komentatu, baina, lehen egile berriak, eta orain berriz, ja, eginak ere, claro. Bai, eta egile berrien horretan, ba, muga handiak ziren, ze aski zen egile batek zerbait idatzia, osea, zerbait argitaratua izatea, ja ezin aurkezten. Eta hiru aldiz sari bat ateratzen baldin bazuen ere bai, ez, nolabait hor nahi genuen, ba, etengabeko iturri bat, ez, idazleen liburuak iturria, eta orduan, eredu horrek ere ekarri dio bere ahuldade hori, zere jo justu helburuak betetzen ziren neurrian, ba, hautagai posibleak kanporatzen ziren, ez? Eta orain bekarekin hain zuzen zuzentzen diogu beka, ba, idazle multzo guzti horri, orain arte kanpoan egon den jende horri, ez? Eta hor jende asko dago Nafarroan, ez? Hori da bestea, bueno, nortaz ari garen eremua Iruñeko etxekoez, Bai. Nafarroaz, hori pixka zehaztu dugu. Eta hor bai jaso ditu dala kritikak, A ber, esan, nola zehaztu duzu, nola? Bueno, edo Nafarra izan, eta berdin, edozein lekutan bizi, edo bestela, Nafarroan, uste dut urte betez edo bi urtez, helbidea izan. Bueno, nafartasuna akreditatu behar du. Nafartasuna, bai. Baxe Nafarroako ez ari gara edo hortaz nola dago? Baxe Nafarroko ez, zer? Ez, aizu, ari zara, Iruñeko udalaz. Ez dakit, ez. Nik uste da jarriko nuke, baina, bueno. Bueno, hemen bilatzen dugun bitartean, esaten duzu, hemen Nafarrak izan, Nafarroa garaikoak, edota, esaten duzu, hemen ja denbora bat eramatia, nafartuak egotea, nafarkotuak. Epeak ere komentatu Iñaki. Bai. Proiektu edo laginak edo horiek noiz Bai, aurkezteko epeak martxoaren 27a bukatzen da epea, osea, orduan hilabete eskas dago, ez da hilabetea, eh? Bai. Orduan litzake, bueno, eskutartean idazleek zer dute, ze proiektuetan dabiltza, edo, Nik uste gauzak horrela etorri da, bueno, gezurra dirudi, ez, hau, saiatu ginen iaz egiten lehiaketa hau, baina ezin izan genuen, zigun utzi kontu hartzaileak, udalaren kontu hartzaileak, hain zuzen, urte naturalean garatu behar zelako, ze ezin omen zen, osea, bi urte, ez dakit, irakaskuntzako urtea bezala ezin omen zen egin, ez, eta baina etorri da eta jo, harrapatu gaitu, nik uste saiatu gara komentatzen eta baina, bai. Orduan dira 27rako aurkeztu, gero erantzuna hautatua nor den, hori denbora gehiegirik hartu gabe izan beharko du. Eta gero, esan duzu, urtebeteko epea, hortik aurrera lan egiten. Bai, bai, hori da, urtebeteko epea, bai, azaroan aurkeztu behar da, azaroan hogeian. Gero, lehena, joan nahi bitartean begiratzen hau, eta urtebete eduki behar dute, ba, Nafarra ez den idazleak urtebete, helbidea, Nafarroan izan, ez? Gero, beka da, berez saria, edo estimulua, gero produktu hori argitaratu bai ala ez, hori idazleek begiratuko diote. Bai, eta argitaratuko da esan duzu, udalaren konpromisoa da, konpromisoa argitaratzea, bai. Idazlearena da egitea, gero zuzentzea ere bai zeran, galeradak eta horrela, baina, bueno, baina udalak argitaratuko du euskal, bueno, euskararen literatur eta euskarari buruzko, zea, bilduma horretan, ez, liburuen bilduma horretan, bai. Iruña hiria literatur sariketak ekarri gaitu eta horri buruz ari gara. Reflexio bat besterik gabe Iñaki, eta bo, udaletik euskara bultzatzen, estimulatzen Iruña honetan da ja urte asko dira, 20 baino gehiago bai, ez dakit zehazki zenbat, baina 20 baino gehiago bai. Nola ikusten duzu? Ez, egitekoak, lege aldetik, eskubideen aldetik, ordenantzan aldetik, edo euskara erabilia izan dadin, Iruñan, nola ikusten duzu zuk, udaletik egin liteke lana? Hombre, egin litekeena, egin liteke denetarik, ez? Ez da mugarik, ez? Bueno, ba, muga badaude, baina, bueno, bakoitzak bere buruari jarritakorik ez, ez? Nik uste, 20 piko urte hauetan zerbait garatu badugu izan da kultur espazioa, ez? Nik uste dut hor bai dagoela, bai dela urte guzti hauetan egon da programazio iraunkor bat, Iruñeko euskaldunari eskaini zaiona, eta nik uste dut denetarik egon da horretan. Bueno, agian badire eremu batzuk, ba, rocka edo ez dakit, bueno, hor ez dugu oso handirik egin, baina beste antzerkia hitzaldien mailan, kontzertuak, ez dakit, haurrentzako gauzak hori denetarik, eta bai, hori egon da, bai, Iruña egon da euskal kulturaren zirkuito horretan, ez? Hori lortu dugu, eta hor bai lortu dugu espazio bat, jendeak euskaldunak biltzeko, eta, bueno, hitz egiteko, eta trinkotze lan horretan, ez? Tailerrak egon, sormen tailerrak egon dira, Zeberri aldizkaria egon da, ez dakit hor, nik gehiago kulturaren aldetik, nik uste dut, euskara zerbitzua, euskara tala edo hori garatu da batez ere kulturaren alor horretan, ez? Izan zen garai bat, tripartitoa izan zenean, orduan hor bai izan zela, ba, saiatze serio bat, ordenantzak, aprobatu zirenean, eta garatzeko lanean sartu ginenean, eta gainera nahiko aurreratua, eta nik uste dut, bueno, ba, nolabait, aurrera joateko instrumentuak legearen aldetik eta proposamen aldetik eta horrela dana egina genuen, baina hauteskundeak gero aldatu zuten, udala, eta hor gelditu da, eta bi legegintzaldi egon gara horrela, ez? Esan nahi du, ba, udal barnearen, antolamenduaren aldetik euskara erabilia izan dadin, bai ahoz nola idatziz, eta udalaren irudian ere euskara modu normalean, sartua izateko, eta horrela hor, lan asko dago oraindik egiteko, hor ja esparru bat, hor daukaguna, eta pixka gaude beste, ez dakit, euskaltzaleagoak diren udalen esperoan, ez? A ber, hori. Orduan agintaritza politikoa eta indarren oreka zein den eta horrekin noski mediatizaturik. Eta gero bestetik, errealitate soziolinguistikoa, ez? Zenbat, aldatu den, ez den aldatu, edo garai bateko, ez dakit, itxaropen, ilusioak eta edo egonkortua ikusten da, edo eta baita ere, ez, ze limitazio diren, udaleko zerbitzu edo atal batetik eragina edukitzeko posibilitatea zenbatekoa den edo esperientziak zer esaten dizu. Bueno, helduko dizut azkenean esan duzun honetatik, ez, nik askotan izaten dute, ba, irudikapena nolabait ari garela botatzen, ez, ereintzen bezala, baina jakin gabe benetan, norbait hartzeko, hor dagoen, ez? Ez dakit, bueno, ez dakit ongi azaltzen naizen, ba, sormen tailerra eta programa horietan tailerrak eskaintzen ditugu, ikastaroak. Ba, hori oro har botatzen dugunean, ez dakigu norengana iristen diren, bada benetan hartzailerik dagoen. Egiten baldin badugu, adibidez egin dugun bezala Txanterako Biltoki, zera elkartearekin, badago hartzaile zehatz bat eta hartzen duena gainera, ez? Nik sentsazio horretan eta ezintasun horretan ikusten dut, udala eta seguraski ez gure atalean, baizik eta atal osoan, ez? Nolabait, hiritar guztiei zuzentzean galtzen duzu benetan hartzaile sare bat, ez? Gero gertatzen zaigu guri Iruñan, benetako masa kritika ez dugula. Nik uste dut, nik ere hori bai dela, nik egiaztatzen dudan gauza bat, ez? Badagoela masa kritika, ez dakit, Prefektura kontzertu batera joateko, edo ekartzen dugu halako izen esanguratsuak lehengo egunean bezala arte antzerki obra. Baina normaltasunez, kultur programazio bat aurrera eramateko eta pixka bat, arrakastatsua, jendetsua eta horrela, ez daukagu. Oraindik oso minoritarioa gara. Eta hor, nik uste dut badagoela, ba, jendea, Iruñeko euskaldunak, Iruñerriko euskaldunek bera izan duten, aldaketa edo prozesu baten, emaitza dala, ez? Agian, lehenago, bazen, nik hasierako urteetan, ba, ikusten zen ilusio gehiago zegoela, militantzia gehiago zegoela, jende askotan, ba, ni oroitzen naiz, oraingo bertso aroaren, oinarria izan zen hartan, Gaiarna atroz egin dituen zen, kantaldi, zera, bertsoaldietan, ba, jende asko joaten zen, eta, ba, jakinda ez zuela ulertu behar, ba, berez tontokeria bat zen, ez? Baina joaten zen nolabait elkartasunez edo euskaltzaletasunez eta horrela. Guzti hori nik uste dut, hori guztia ez da izango, baina, bueno, bai, neurri handi batean bai galdu da. Orduan orain benetan jendea joaten da, antzerkira etortzen da, gustatzen bazaio eman behar dugun obra. Iritsi bazaio ere bai, hor badaukagu arazoak iristeko, baina, bueno, baina iritsi egin bazaio eta gustatzen gustura baldin badu, joango da. Eta orduan hor gaude ja beste ja sartzen gara lehietan eta ze eskaintza onak edo eskaintza egokiak egiten ditugun. Guk ere, guri ere, ez eizkin dezakegun ere, horretan, ez, ez da, bueno, beste puntu batean, eta nik uste dut Iruñan puntu horretan gaude, eta seguraski ongi izango da, gauza ona, Osea, bai. Eskubide aldarrikatzaile edo oportunidaden aprobetxatzaile. Igual, lehendabizikotik gehiago dugu, bigarrenetik baino. Bai, baina nik ere gutxi ikusten dut, eskubide aldarrikatzaile, baina azaleko aldarrikatzailea, hori izango nuke. Zen gero benetan ez da asko aldarrikatzen, Osea, bai manifestazio batean, eta bai zenbait siglen atzean, eta horrela dago aldarrikapen bai iraunkor bat, ez? Baina gero benetan nik ez dut sentitzen presio handirik, Eta nik uste dut, azkeneko urte hauetan, agian etsipenez eta, gauzak aldatuko diren itxaropenez, edo geroaren geroko zea uste horretan edo horrela, baina nik ikusten dut, bueno, pues bai atzera egin dugula euskaldunok, bat, hizkuntza eskubide horiek, dauzkagun hizkuntza eskubide horiek, aldarrikatzeko neurrian, momentu horretan. Baina nik ere egin dut, esaten dut, neri oso zaila egiten zait, gauza, bortxatzea, eta ez da, bueno, mesedez, ez? Baina orduan normala da. Bai. Bueno, baina aldarrikatu gehiago, erabili gutxiago. Oportunitateak baliatu. Erabili nik uste dut esparru pribatuan bai dela aldaketa handia, Nik uste dut bai, ez. Osea, ez dakit, begiak pixka ireki edo erne egoten baldin bazara gai honetan, bai, jo, are, nik uste dut euskara, askoz gehiago erabiltzen da Iruñan eta esparru askotan, baina beti maila pribatu horretan, lagunen artean, familian, horrela, aisian, horrela, horretan, bueno, baita ere, eremu ofizialduetan ere bai, baina ez da gehiegi nabaritzen, ez? Nik uste dut, hor, aldaketa egon da eremu pribatu horretan eta falta egiten zaio, ba, jauzi hori egitea, ez? Pixkat eremu publikoagoetara pasatzeko, baina administrazioek ez dute bat ere lagundu eta lagundu behar dute, eta laguntza hori gabe oso zaila da. Bai. Kultur aldizkaria izan da hemen Euskal Herria Irratian. Iñaki Azkona izan dugu solaskide, Iruñeko Udalean Euskara sailaren arduraduna eta teknikoa. Iruña hiria beka deialdia alde batetik, horixe gai nagusi gisa eta gero bere inpresio, bere gogoeta batzuk. Eusko Ikaskuntzaren aupada eta babesarekin egin dugu aldizkaria. Eusko Ikaskuntza Iruñan Gaztelu plazaren 43an dago. Euskal kultura mundu zabalean hedatzen du web orrien bidez. Honako helbide hauetan euskoikaskuntza.org eta euskonews.com.